Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Xarma Leone drag queena dugu gurekin. Eta gainera ezaguna daia xaloan, ze Nafarroko bufoiaken ari da kolaboratzekin moduan. Eta irrikitan nago, berarekin hitz egiteaz, zuek guztiok bera ezagutzeaz, eta ea zer kontatzen dugun dragari buruz. Ba, ongi etorri, Xarma? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Super elegante, etorri zara? Bueno, elegante. Hombre, Piskat sporty, piskat esporti, bai, niñata. pixkat esporti. Niñata? Bai, niñata. Vale, zein da zure gaurko lookaren definizioa zuretzat? Niñata kirolari. Niñata kirolari. Bai. Maravilla. Bai. Ni ez naizela ez bat ez bestea. Claro, zure draga, Claro. ez? Zer, bueno, konta iguzu pixka bat. Zertan datza draga egitea edo zergatik aukeratu zenuen zu draga egitea? Zertan datzan draga egitea. Nik esaten dut dala gehiago sentimendu bat edo zuk nola nahi dezun generoa espresau edo ez daula draga izateko erabakar bat, ez? Orduan, nik esango nuke baita, esan diazuna, gaur zertaz natorren, baita pixkat maltzurra. Rollo Bai. oskuro... Bai, egia ez berde hoiek, hoi ez da. beltza... Bai. Ta baita esperimentatzea, generoakin jolastea, ta gaur nire ustez izan behar dela nire look esperimentalena Vale. momentu arte, Ez da izango, etorkizunerako, ze nahi etola jolastu gehiago makiajeak intala, baina bai, hoixe. Eta, osea, adibidez, gaur aukeratu duzu, Bai, hau nahi zenuela gaur zerbaitengatik edo izan daia pentsatuta zeneukan zerbait? ez, osea, adibidez behi da, korse hau, Bai? da nik indakoa, Maravilloso. zapatilla batzukin, Zapatilla batzuekin? bai, zapatilla batzuk dien. Ah, claro, Claro. vale. Eta zapatilla die txurik, eta gero ni hasten guapo. ez margotzen, eta da pixkat, nire draga da nahiko ni. Osea, ni iaia dena egiten dut, en plan, josi, makillajea, pelukak, bueno, josi hau da pixkat bi petatxo lotu, eta jazta, baina... Hori da, kortapega pixka bat, Bai. ez? Baina da, garrantzitsuen Eskulanak. niretzako... Bai, nire asko gustatzen zait, Eta da, pixkat, nire bigarren korsea zapatillakin, ze lehenengo aldiz dragez jantzi nintzela, baita korse bat neuken zapatillakin ninda. Orduan politxe iruditzen zait. Noiz izan zen lehenengo aldia, dragez jantzi zinena? Bale. Bi egon ziren, bat nire etxen sartuta igual peluka gabe, ez zer, Vale. hor nire logelan en plan, ai dios. Eta gero lehenengo aldiz pelukakin ja full montada, izan zen hemen Iruñan, Iruñan? Bai. Beitu? ze zeuden grabatzen Albina Stardust eta Jorena Borba tuli-tuli, eta orduan behaien bideoklipako esan zidaten, nahi bazu etorri, no seke... Eta zu aurrera. Bai. Ze guai. Bai, horregatik sortu zen. Xarma, nik ba neuken hori griñoi egiten hasteko, baina Jogurina etorri zen nirekin, eta beida, daukeu tuli-tuli bideoklipa atera behar deula, urrengo hilabeten, oza, ja behar dezu izena, ez dakize estetika joalo. Ai ama... Ja, hor presioa ez, igual, ondo etorri zitzaizu pixka bat arre animatzeko, hartzeko, ez? bai. Baina izan zen dena kriston azkar. Baina, bueno. Eta esan duzu lehenengo izan zela pixkat zure logelan, hor, zure intimitatean Bai. edo. Bai. Eta zergatik eman zenuen pausua ja publikoaren aurrean baita ere Xarma erakusteko? Vale. Ba, beida, ni nire logelan hasi nintzen, lehenengo, bueno, ni nau baita argazkilarien naiz, drag kanpon eta hoi, eta lehenengo aldiz makillajero esan nula, nire ama esan nion, beida, ba, nahi dut makillajea nire urte betetzetako, eta esan zuten, makillajea zertako. Zer dinarekin? Amalau, amabos. Vale. Bai, por ahí. Eta nire amak esan zuten, makillajea zertako, eta nik esan nion, bueno, eski argazkilarien naiz, eta orduan, retratuk eta ateratzeko, ba, pixka makillatzeko jendea, no seke. Mentira. Zuretzat. Bai, nire. Orduan ikusi nuen, en plan, toki bat nahiko merkea zala, en plan, produktu eta guzti, eta orduan horre esan, venga, pixkat denetik hartu behar dut, pixkat esperimentatzeko tabla, eta eros nidun, eta ez nitula erabili ez erretratutako, ez zer niretzat izan ziela. Orduan hoi, eta gero nire logelan pixkanaka, karo, nire logela dau nire etxeko sukalden barrun. Orduan, A ver. bai, a ver, ¿cómo explico? Ya, te digo, porque logela bat... Niretzat da supernormala. Hombre, ya, imaginatzen dut ez, hori izan da zure logela Claro, hori da. beti. Baina etortzen dien ere kuadriakok edo, ezakit, pertsona ezagunak, eta baita esan dute,
zea raroa zure logela sukalde barrun. Eta dau nire etxea, hemen dau atea sartzekoa, ez pasillo bat, sukaldea, eta sukalden dau beste ate bat, eta nire logela dau barrun. Osa, nire logela dau beste puntan. Maravilla. Orduan, karo, sukaldea dau, nire logela kanpo, bakarrik hortik alnaiz pasa komunea juteko, edo desmakilatzeko, eta sukalden egiten da bizitza guztien plan etxen. Eta nire aitan bera guztien gauza ikusten, no seke. Eta nialo, bueno, hemen geldituko naiz pixka, eta ber, txakurre ateratzen da nire aitak. Claro, zu makillatuta zeuden, eta ez zenuen ikusten, oza, ez zure aita ez, zu horrela ikusten. Ez, nire aitak oso ondo, hartzen dut eta guztien. Baina zan gehiago nigatik, igual ez da bildurren neukelo, baina bai ez dakit. Bueno, bai normatik ateratzen zen gauza bat zen, eta ez zenekien nola izango zen erreakzio hori edo igual, ez? Bai, total. Eta bain zure galderari erantzuten, porque me he ido... No, nos encanta. Hau da, aurrena, joaten garenean. Nire, osea, ni hasi nintzen hori dragaia esan nula, pausa eman nula, batez ere unibertsitateagatik, eta Bilboa juteagatik ikastea, hor nire karreran esan zidaten praktika batzukiteko, eta egin behar nun elkarrizketa bat. Vale. Eta aukera nun jogurina boroba, perfil bezala, ze draga eta beti gustatzen zait. Orduan, berekin nun elkarrizketa, oso ondo eraman ginen, jogurin nahi baita lehenkante, orduan esan ziten, eta draga egiten dezu, eta nik, bai baino ez, oza, nire legela noi da. Eta esan ziten, anima hauin bartzea, no seki, eta horren zan nire ondon laguntzen. Eta gero, beste praktika bat, asignatura berdinen, izan zala idaztea, izan zan, kronika bat, usteet. Bai, kronika bat, show batena, edo ikuskizun batena, eta orduan etorri ziren Divina Komedia, eta Albina Stardust, nire herria, ordizia. Iruñakoak? Bueno, Iruñakoak, Iruñan bizi dira. Bai. Dibidaz da Iruñakoak, baina hemenko izango balitzen dela. Hoi da. Eta etorri zen ordizia nire herria, eta bertan esan nien, show bat inbarretzuen, no seke, elkarrizketa bat baita, eta esan ziren, bai noski, igo, zeren hor udaletxen sartuta prestatzen eta guzti, eta igual, ordu erdi showa hasi baino lehen hau, behaiekin jarri nintzen, elkarrizketa bat, galdera batzuk, eta Divinazioan horrola. Seria? Seria. Claro, bere dragean sartzen, ez? Bere draga dauka puntu hori ez, igual zegoen... Baina nino nalo, esta chica, le caigo fatal, no entiendo nada, ez diten ez da kaixo, ez diten ez da gutu. Total, Albina, karo, bere, kaixo zer muz, querida, no seke. Eta orduan inizkien galdera, eta Albinak esan ziten baita, nahizu dragain, ez dakiz, o draga egiten duzu, eta nik bai, erakutsi nien nire argazki bat. Ze guai. Bai, eta hortik, pixkat ezagutu nitula Divina, Albina, Jogurina, eta galdera horiekin da, eta gero Jogurinak esan zitela, daukeu bideoklipa. Edago martzara? Da, super momentu ona iteko. Ze guai. Bai. Ze garrantzitsu ez, baita ere, horrelako, ez, familia moduko bat edo izatea, bultatzen izutena, en plan de, bai, nahi duzu egin aurrera, ez? Bai, nahi Jogurinak esan ziten, oso garrantzitsu da, nik zorta aukide, eta nire etxen denak oso ondo, nire nahi edala ni baino 4 urte gehiago, baita hetero, en plan super kuadria. Nire nahi da nire fan number 1. Ke guai! Bai, eta nirekin edortzen zen, edozin tokita ikuskizun batea, ikusi nahi nula, edo zakitze. Eta bai, eta ordu noi, nire familian oso ondo hartu dute, baina baita santziten Jogurina borobak adibidez, oso garrantzitsu edala baita, nire familiak nahi ulertu arren, beste familia bat, beste drag talde bat edola, nahi laguntzeko, edo ze hasieran nahiko zaie da, ze dauzkezu basikok, baina gero igual galdera bat, edo ez dakizu nondik hasi, edo zeinekin hitzein, edo ez dakize, orduan garrantzitsu egin zitzaiten. Eta Jogurinak esan ziten hori, familia bat sortzeko, ez dakizer, baina esaten ziten denbora guztin, nik bilatzeko bat, edo Albina, Divina eta hauek ja bazeuzketen bere, familia edo bere taldetxoa. Bai. Eta ez dakit nola baino, pixkanaka baita, behaiekin sartu naiz. Ja. Eta orduan guai egiten zait, ez dakit nik referente bezala neuken jendea, bain... Haiekin konpartitzea orain ez, espazio bera. Bai, azkenen baita esaten ditudana, en plan Euskadin gare... Gutxi, ez? Bai, hemen Iruñan nahikotxo daude, bai, baino... Azkenen baita euskaraz hitz egiten dutenak, edo... Claro, bai. Pixka zailagoa. Orduan gauden gutxik, pina. Eta hori nahi dira, ez? Baita ere horrelako festivaletan eta ikusten da ikusgarritasun gehiago dago, ez? Osea, Zeiden ere ibili zineten, ez? Horren ginen, bai oso ondo ontzan, ez da, oso ondo pasa genuen. Baina azkenen pixkat mainstreamen edola sartzea, izan da adibidez bain dau Drag Race España, dala formatua detorritzala estatu batuetatik, hasi zala 2007, 2009, nahiko denbora, eta bain dala 3 urte karri zuten honea Espainia,
Eta orduan hortik aurrea pixkanaka edo ez dakit mainstreamago edo jendek ikusgarritasun gehiago eman zaio dragari, baina baita horrek sortu do drag estereotipo bat. Ja, beti gertatzen dena, bai, ez? azkenen programa baten zoaz telebizaitea eta gauza ikusgarri bat itea, ez? Orduan mini batzuk exigitzen die edo eta draga adibidez nire ustez Euskadin badago baita draga, en plan oso montada, dena perfecta, baina Euskadin badago baita drag mota bat, igual humorarekin gehiago lotzen dana, dala gehiago, ez da deskuidau, baina berdin zaiela itxura edo, igual ez dakit, bigota ikusten zait edo tapa nahi dut, baina berdin zait, da pixat, eta karo, perfil horiek drag racen ez die sartzen, orduan baita igual drag race ez don ikusten jendea, ikusten dut esaten du, hau da drag bat. Orduan, hoi da bere kontra. Normatibotasun bat ere dragaren barruan, ez? Total. Bai, eta horrekin baita apurtu inbarra daukegu. Baina bai. Eta hoi esateko, draga daula iteko, esan detena lehen, mila modu, mila era orduan bakoitza, draga dala sentimendu bat, nola nahi zuen espresa hau, eta zuen nahi bali batzuk bigote araman edo bekaina kopetan, aurrera. Claro, bai, eta bai. Eta gainera, esaten duguna baita ere, ez? Bueno, hitz egin dugu, ez? Hontaz kameretatik aparte, ez? Eta baita ere, ez direla bakarrik gizonak emakumez jantzita eta feminitate oso espezifiko bat errepresentatuz, ez? Edo, gola drag egiteko modu anitz asko eta edo nor egin dezakela draga, ez? Eta... Bai, draga azkenen da termino paraguas bat, ez? Dao, drag artistak, gero dare drag king, drag queen, ez dakit zegio, club kid, en plan arrarogok, edo ez dakit, baina gero baita terminoiek azkenen geadanak drag artistak, bakoitak ez dakit, nahi do pixkat gehiago esprimitu, feminitatea, beste maskulinitatea, batzuk ez da bat, osan nahi dutela, nola sentitzen dien, espresau, igual pixkat ez bitarrago, edo androginoago, eta azken esaten dizuna dela, generoekin jolastea, eta berdin nola emakumeazean, gizonatzean, pertsona ez bitarra, cis, trans, berdin dola. Azkenen pertsona batzea, eta nahi zut zerbait edo mezu bat bihali, edo zerbait adierazi jendei. Orduan... Igual zerbait adierazi baita ere, zure egunerokotasunean igual ez arela usartzen igual erakustera, ez, edo adieraztera, edo... Bai, nahi askotan esaten datenen, Sharma Leone zein da. Zenik esaten dut askotan, Sharma Leone ez da pertsonai bat. Osa, drag pertsona, bai dala Markel, inezela Markel drag kanpon, diferentek gehala, baina ez dala pertsonai bat, ni Sharma jartzen naizela, esaten dut, bain online behar dut, ni nahiko Markel bezala. Baina bai, ematen ditela, seguritate hoi edo, itea, Markelek igual hau sartzen ez dan gauzak itea, ez? Piskat, librego izatea, eta hoi, orduan... Eta nolakoa da Sharma, edo oraindik eraikitzen ari zara... Bai, nire ustez drag artista guztik garela edo denbora guztien eraikitzen, edo evoluzionatzen, eta azkenean ezintzea gelditu ez dakit, edo adierazpen baten, edo makillaje baten, edo azkenen artea da, eta artea baita ez evoluzionatzen dijo. Orduan, zein da Sharma? Lehen esan detena, Markel ausartzen da, ez da pertsona, jazta, bai. Eta gero ere, hitz egin dugu honetaz, ez? Osa, zuretzat, ze igual ni orain ikusten zaitutola, ez eta esaten dut, bueno, pues Sharma emakume bat da, ez? Zu horrela pentsatuko zenuke, Sharma emakume bat dela, edo... Beda, Sharmak badauke alde bat, pixkat igual bai emakumeago edo femeninoago, eta horrekin, ez dut esan behar dela, errexena, ze azkenen ez dakit, jartzezu peluka bat, eyeliner bat, eta jendek esan behar du, emakume bat, edo un hombre con peluka, nahi dola izan emakumea edo, baina nik nahi hortik aratago, en plan, nik ez dut esaten ez emakume naizela, ez gizona, eta jantzen naizola, edo beste gauza batekin, eta hori azuk aukeratzen duzu. Eske hori daukagu oso barruan sartuta, ez? Eta gainera oso txikitatik ni hori itzen naiz, nik ez dakit komentatu nizun, baina nik klaseak ematerakoan aurrak aurrekoan esan zidaten. Ni ezagutu zintudanen, esaten nuen zinela mutila. Hien mota zen eukalako, ez era rosa, bueno, gaur bai, baina ez era rosa eramaten, makillajerik ez, baina, karo, COVID zen, orduan maskara eramaten genuen, orduan ez zidaten oso ongi, ez? Eta oso aur txikiak dira, 6 urte dituzte, baina ja horiek dituzte oso barrenatuta, ez? Bai.
Osa, gaur zare zure dragan, arroxat, makillajea, bueno, ia motza baina. Claro, bai. Baina ia motza baita, marabilla. Marabilla. Osa, hori da. Ba, niretzako ia motza da la hostia, osea... Bai. Bueno, egia... Super erosoa... Hoi da, erosoa bai, baina niko hain dauzketela lau hile, literal. Lau hile. Osa, me estoy quedando calva. Baitan eretat da, hau txorrada bat ematen da, baina jartzen diatenen abesti bat edo, hile luze aukitzea da, como sentimendu bat. Vale. Ni nau literalmente calva 4 pelos, jartzen diatea abesti bat, como guai, eta hartzen naiz. Tiri. Osa, zentzu barik, osa, ez dauket zentzurik. Baina bai, hile luze aukitzea da, como guai, empoderante, ni asko izan zait, en plan, que si mover, que si... Bueno, egia da, bai, ni pelukaren batere erabili izan dudanean. Egia ez dala erosoa. Ez da erosoa, sabes? Gutxienez peluka, baina... Nik uste dut, nire kasuan, ez da idala ongi geratzen, hile luzea. Nik dudan hilearekin, pelukekin bai, gustoko dut. Hile luzea iteko, modu asko da, bai, que si akapaz, que si recta, un mullet, un etakizze... Ja, bai, egia da. Ez que ni nago in love, nire... Pues ya está. Ja, baina bai. Aunque zure hilea, esan nahi dute, hoi plantxatzen balin badezu... Hori aldatzen du guztiz. Luzea galditzen da, zauzkezun rizok... Bai, bueno, iftekillorik gabe, rollo emo. Geratzen naiz, bai. Bueno, eta bueltatuko gara xarmara, ez? Izen nondik dator, ez? Hori baita ere, aukeratzea ere zaila da, ez? Azkenean, Markel zuri jarri zizuten eta kabo, ez? Baina zu aukeratzea zure izena, ez? Eta... Bale. Oain iritsi da nire momentu, nire izena esateko. Hau dala denbora guztin esaten duten, vamos, frasecita. A ver, dale. Nik hasieran deitu nahi nun Karma Leone, ez? Dala pixkat, karma hitza dala baita como oskuro, ez dakitzez, daukela hor bitasun bat. Ta Leone da nire amonangatik. Dala Leonor deitzen da amona Leo. Da la mejor. Orduan hortik hartu nun pixkat Leone, eman nion bukaera como la E de inclusivo, tal, de moderna. Da, gero, juntatzen zenunen Karma Leone, pixkat entzuten da Kamaleon bezala. Kamaleonek, bai. Orduan, eta kamaleon da pixkat aldakorra, edo zertu, eta nik hoi da nahi eten hain dragakin, ez? Orduan, neon jogurina borobakin hitz egiten esan ditela, venga, bila hau izena, eta gizte esan nion, bida hau okurritu zait. Eta esan dit, bale, bila hau Googleen, aber norbait daun hoi daukena, ze gauza beretxo, Ja, bai. Eta bila honun, eta zeuken hartuta una banda de rock francesa. Rock y francés, por favor. Mal. Orduan esan ziten, venga, bila hau beste gauza bat, eta hasieran pixkat esan nun, se me cae el mundo. Ja zenuka guztia, kamaleon, ez dakizer, amona leo... Kriston errexa, honea tortzea eta esan, bera, bani ditzen da, Karmaleone, honengatik, kontatzen dut, hoi, eta bain zerga. Claro. Ez da, azkenen aukera unun xarma, zen literalmente hartu Eluia Ariztegia, iriki, eta zen nintzen hor, isa jo nintzen, eta irakonen un xarma. Xarma polita da. Xarma, eta gainaz nik nire kuadriakin denbora guztin esaten dut rollo de bromas. En plan, igual ikusten dugu zerbait superkutre, super ez dakizet, denak parrezka, eta nik esaten dut, bere xarma badauka. Bere xarma badauka. Pues bai. Bai, total, orduan hartu nun, bilau nun, eta hor zeren bi definizio bat zala encanto, eta beste dala maleficio. Orduan baita badauke, karman ez, bitasun hoi edo. Bai, egia da. Eta xarma leone, kama leon... Bueno, maravilla, bai, lo compramos. Fonéticamente, ya está. Listo. Maravilla. Concepto, bai. Eta gaurze zaude gehiago malefizio edo gehiago encanto? Bai, malefizio. Bai, ahonekin pixka dugu. Bai. Que te trago el alma. Te hechizo. Ahí está. Eta gainera, bueno, esan duzunaren arabera, betidan ikusten zaizu en plan artearekin lotura zeukan gauza guztiak, ez? Argazkilaria ere baldin bazara, ez? Ikasi duzu zer ikasi zenuen Bilbon? Ikusentzun. Hori da. Bai, bueno, ez nula bukau, nuen bigarren mailan eta akabo? Tomar, bai. Ezagutu zen nuen ezagutu beharreko komunitate eta zentzen den, venga. Ez zan horregatik izan, ze igual neuken karrera kanpon edo aukera gehiago edo motibatzen zitzaizkiten gauza gehiago. Eta horren esan nun behidan, hau hemen karrera baten sartuta. Que si historia de su madre, que si no sé qué, que no, txika. Osa, nina detena da, literalmente kamera bat hartu, gauzak grabau, editau, gauza, ez dakit. Motibatzen dizkiaten gauzak. Horren horregatik esan nun behidan. Kanpoa, beste gauzateterako da. Baina bai, iten detela, hortik jungo da, kesi kamera, kesi editar, kesi... Igual xaloan bukatzen duzu, gero.
Nortaki. Pues ya está. Ez, baina egia da, ez batzutan egia da, Bai. osea, naiz eta gustu bat izan, ez? Eta artearekin baita ere gertatzen da askotan, ez? Naiz eta asko gustatu artearekin lotuta Bai. dagoen zerbait, gero ikasten duzunean modu formal batean, Bai. ez? Batzuei Bai. kentzen... Baita da pixkat, ematen zaion ikuspuntu, ez? Zazien da unibertsitate bat, eta Ja. eman bar die, eman bar dana, Ja, eta ez dakit, gauza praktikogo edola eskertuko ziren, baino, Ja. bueno, menudo diskurso ahora de educación. De Ez. ministra, bai. ez, bakoitzak du bere Bai, ez baino, bere total. iritzia. Eta hoi, ez dakit, bai. Bai, nik uste, nik estatuan, gauzak egin marko diriatzetekela beste modu bat, Bai, ez? total. Gehien bat hori arlo gainera eske gaur egun diozuna, ez? Kamera bat erabiltzea edo gazteria, Total, osea, betitanik bai. jaio Hoi egiten da. da horrekin, eta badu eskuragai, ez? Ikasteko modu asko, Bai. ez? Orduan, bai. Bai. Eta bueno, orduan ze puntutan zaude? Edo ze... Nau pixkat, intentando comer caliente. Maravilla. Hori da, lehenengo pausua. Claro. Eta gainera artista izanik, pues... Bai. Ez baino momentuz ondo, ze ez dakit drag bezala edo drag kanpon bezala gauza grabatzen, arrazik ateratzen, ez dakit, pixkanaka Bilbon dauketen pisue, ordaintzen nahi naiz, dezakezu. no? Claro. Zein nion bekakin sartuta, eta beka, pues, Beka ze beka? beka unibertsitatekoa, papagarri esto. Vale. Orduan neon, hoi pisue ordaintzeko, Vale. eta karo, karrera utzi Claro, bali karrera badea, utzita. aikea pokinar. Claro. Orduan, ez daño, gutxinaka, honekin, dragakin edo edozein gauza dalakin, ordaintzen nahi naiz, osea, que parte hortatik pozik zen ere guraso zenen alo. Bueno, bai, utzi karrera, baino, que nos arruinas, te quiero decir. Apañate, ja. Claro, claro. Bai, bueno, Orduan- hori da, errealitate ez, errealitatea Bai. ere baita ere, bueno, Bai. Ez da, bain, begiratzea zorta auki eta- detela, baino nik, klaro neuken, osea, utzi bena inun karrera zezen bat ere eroso, en plan, nuen alo, zain naiz hemen, orduan esan nire guraso, beda, hasi behar naiz honekin, dragakin edola gauzak ateratzen bari mezaizkit, edo, kamerakin gauzak grabatzen edo, genial. Bestela me meto a un burger, edo zein gauza, eta, osea, nik ordaintzen dutela pixu, lasai. Eta esan zeten, aurrera, zune, hoi nahi inbalin baduzu, aurrera. da aurrera. Orain nire xaloan zaude, Bai, Zer moduz? hola, drag, kamera, ez dakizte, akzion, maravilla. adoro. Bai. Gustora, Bai, sentitzen zara? bai. Bai, egia esan ni drag bezala naiz pixkat, karo, Markeli gustatzen zaio ez argazki ateratzea, editatzea, ez dakizte, nintzen gehiago bisualagoa bakarrik, Instagramen argazki igotzen, dazketela 3 kontauta, baina, bueno. Orduan, kamera baten aurren jartzeana, edola pixkat hasieran arraro egiten zitzaiten. Baina, oain, pues da igual. Beste bideo hori Da esploratzea eta ea zer Hoi gertatzen da, den, ez, baina oso eroso sentitzen naiz, egia esan. Osea, que oso ondo. Eske baita ere aipatu duzu ez, orain dagoela Euskal Herrian edo humorerekin edo stand-uparekin Bai. edo lotuagoa dagoen ez, drag Bai. mundu bat, ez? Zure kasuan nola ikusten duzu zure draga? Esan duzu bisualagoa, Bai. baina orain ari zarela igual alderdi hori ere esploratzen. Bai, baina esaten dizutena, nik nahi dela denetatik esplorau. Osea, ni ez naiz kontsideratzen, nire buruz ez kontsideratzen como humorista. Ze, nahiko pixue dauke izen hoi, baina ez dakit, hemen Euskadin egia esan, tradizionalki izan diela, jogurina, Las Fellini edo, izan diela gehiago, drag batzuk humorekin zer ikusi daukena, eta baita dauke, Divina Komedia daukela un stand-up maravilloso, un open mic maravilloso. Hemen Iruñan Bai, gainera, oso ondo dela, bai. beharrezkoa zela, ez, Bai. horrelako espazioak ere Bai, total, izatea. gainaz, karo, Divina Zeon horre aurkezten, Bea eta Maiderrekin, eta zan como drag bakarra. Eta aurreko hilabeten juntzien albina Egia da, estarda, hasta bai. susipusi. Eta, bueno, susipusi igual pixka bai. Ez dutela behaien burue humorista bezala Vale. identifikatzen, baina esan duten, bida, guazen probatzea, Claro. ez dugu ezer galtzen. Eta gainaz, jende... Horrelako dira open micak ere. Total, hoi da, bai. ez da, jendeek ikusi barra gaitu eta esan behar du, pues dos hombres en peluca. Eta parrezka hasi behar die, osea, es que Bueno, ya igual está. ez, osea, Bai, bai. bai. El drag es humor. Baina zuk horrela ikusi zenuen zegoen publikoa? Ez, oso ondo intzuten, Oso ondo intzuten, baina esan nahi dut, azkenen draga baita daula oso jenden ikuspuntu edala, como estas payasas, o payasokin asko Ja. lotzen dala. Ja. Orduan ni bain balin banijo kaletik, tiro un grito, me caigo, o... Ja da farregarria, ez? gracioso, Ja, un ja, hombre ja. con peluca se ha caído. Hombre, da pasada bat zuekin ikaletik joatea. Porque ni ja, hain ohituta nago, osea, nik behiratzen ditut, baina ez zaitut ikusten como, en plan, alo, wow, badago, ez, osea, ja, ohituta nago. Ja.
Eta, claro, de Claro, repente baina kaleniak, baina hauek zaki dira begira, Total. claro, eske jendearen entzata como, ostras, ez? Bai, oza, esaten detene nombre con peluca, oza, benetan esaten detene, zegoratzen naiz egun baten jungila jogurina batani manifestazio batea, eta Bilbo zentrotik ari genuen de una punta a otra, ibiltzen iristeko manifestazioa. Bai. Eta garen jogurina batani hola eskutik helduta, ibiltzen, no seke, tan txulas, eta repente entortzen da familia bat, bi emakume nahiko heldu eta ume batzuk. Eta gurekin guruz dauzien, eta esan zen batek, pero son mujeres, hombres. Eta esan zen besteak, sí, son mujeres. Eta esan zen, bueno, heldua ez, en plan, joguna borobangatik. Eta esan zen, vale, no seke, ibili genitun beste bi pauso, eta bestek esaten do, ez, eta bestea bai, tiene una nuez, y yo, izan tan lo más, nintzen parrezka, eta joguna ze. Esan nion ze... Haien kortozirkuito guztia de... Total. Y esto encima jakin behar dut, Es ez? que- Es que... Claro, zer oida, bai, garrantzitsua ese duzela haientzat morbillo, jakitea, ez? ese morbillo de, ¿qué hacen estos? ¿A dónde van? ¿A dónde van? Zer ¿Qué nahi harán? duten? Bai, es que total, Bueno, igual zuekin joateko gogoak piztu ditzaizkien, porque Bai, igual, batzutan bai. ere, ez? Bai, hay gente muy marchosa, muy fiestera, batzutan pesadas, Bai, ez, baita ere, que ven un drag imaginatzen eta dut. berriz volvemos a lo mismo. Payasos, de loco, no sé qué, guazen. Baina, bueno. Eta zergatik da garrantzitsua, bueno, artea orokorrean, Bai. gizartean, eta draga. Drag Berdina. artistak, zergatik dira garrantzitsuak Beda, gure gizartean. bizigean mundu mierda hontan, azken esan dizuten lehen. Bida, saiatzen nahi naiz, comiendo caliente edo pixue ordaintzen. Olako presiokin edo gizarte dauzkeun presio guztikin, ez dakit, gauza garresitzen nahi direla guztie, diskurso politiko, otra vez. Dale. Bueno, hau guztia politikoa Claro, dela. bai, nik uste total, dut. bai, draga politika da. Azkenen, in gauza gustan zaizkizunak, artea, en plan, ez dakit, gustatzen bali mazaizun margotzea, margotu, en plan, aunque hagas una patata. En plan, momentu hori jartzezula zuen musika, estás libre, hor hasten zehala margotzen edo, abesten, gaizki abesten bali mazu, abestu. Nik etxen, vamos, me vuelvo loca. Dauket hor un altavoz bluetooth iten dut, eta nire etxea daunen utxik, bueno, sukaldea da nire eszenarioa. Maravilla. Total. Orduan, azken gauza, bizitzea, ondo bizitzea, nahizun gauzak itea, eta hori da azkenen artea eta draga. Eta gero, profesionaltasunera eramaten baldin badugu, Bai. ez, ze hori ezkerean da igual, como, elikadura, ez, Bai. bihotzarentzat, ez, edo ez dakit, ez? Baina gero, profesionala egiten duzunean, ez, edo zure arteaz bizi nahi duzunean, ez? Hor, zergatik ez diogu duen garrantzia ematen? Ez dakit, gainaz galdetzen diazu ni profesional izango balintzu ezela. Que me hace mucha gracia. Igual ez, baina igual ez zara baita ere zaila dagoelako, ez? Osea, bueno, ez dakit zure kasuan nola ikusten duzun. Zu, adibidez, argazkilaria, izango zinateke argazkilari profesionala nahiko zenuke? Bai. Eta drag artista profesionala edo horretaz bizi ahal izan? Bai, total. Bai, azkenen da, nahi guztan zaizkiten gauzak, makiatzea edo argazki ateratzea, eta beti punto kreatibo batekin. Osea, azkenen argazki ateratzea aldituzu atera, ez dakit, ezkontza baten, ez dakize. BBC, ez esaten duzuna. BBC, bai. Bodas batizos y comuniones. Sí. Ez baino, azkenen mekaniko gok edo batera argazkia bai, pin pam pun, baina usan zaik gehiago, ez dakit. Gauza, hoi, kreatibo gok, en plan, edición, que si tal, que si lo otro, kolorek emendik. Orduan, hoi da azkenen, eta hoi profesionalaiteko nahiko zaie da. Baina, pixkanaka, hemen gare haciendo el mono, y ya está. Eta zer egin barko genuke edo, ze adibidez instituzionalki edo zer egin aldaiteke? Gaur gare nahiko politiko, eh? Bai, Soy la presidenta baina- de Xaloa, ¿qué es esto? Bai, hitz egin behar dugu honetaz baita Venga, ere. Ze vale. azkenean ez, adibidez, Frantzian, ez, lehen esan duzu, rock eta frantsesa gaizki, baina Frantzian daukate gauza on bat artistekin, ez, daukatela artisten estatutoa, ez? Bai. Bai, eta orain ari dira hori egiten ere Espainian, Bai. aprobatu dute, baina, klaro, azkenean hemen hartzen ari diren neurriak dira, oraindik, bueno, pausu bat da, bai, baina, ez? Ja. Ez que ez dago berez, ez? Estatutorik edo regulatzeko modurik hemen, badago, esto de artistas y toreros, nola ditzen da, el régimen de artistas y toreros, eta horretaz hartu daitezke, baina horretaz aparte, osea, ez? Ja. Ez dago, adibidez, COVID-ean, ez? Hau sortu zen COVID-aren gatik, ez? Ze COVID-aren egoeran ikusi zen nola arteaz bizi zen pertsona Claro. oro, geratu zen,
ezer gabe, Total. ze guztiak geratu zen bertan bera, ez daki zer. Vale. Eta ez deuden erte ezererik ez ezer. Claro, ez jende asko gainaz, o autonomo, Hori da. o ezerrez bezala, Edo ezerrez, total. edo beltzean, edo igual Bai. dituzte bolo batzuk lotuta, baina ez baldin badira Claro. boloak agertzen, Claro. pues bertan bera eta kobratu gabe, ez? Eta hori baita ere, ematen dizu horrelako antxitate Bai. puntu bat, ez? Eta zein beharko genuke hori konpontzeko? Ba... Iparraldera moitu. Un Bayona, un Donibane... Badago jendea, eh? Claro. Badago jendea mugitzen Da dena. gure Andorra, para los artistas. Ya está, me acabas de decir, bai. O sea, gainaz iparralde me vuelven loca. Bai, gustoko duzu iparralde. Bai, Polita baina. da, eh? Behin egon naiz bakarrik uset Bayona. Bakarrik? Bai. Ah, vale. Baina da como un punto súper gracioso. Bai. Da como medio francés, ez dakit erderaz, osea, gazteleraz, euskeraz bai batzuk, da como otro mundo. Otro mundo, micromundo. Gura Total, zaite da, bueno. Euskaldunen Andorra, hori Bai, gustoko izan bueno, dut. euskaldun hori artisten Andorra. esan duzunagatik, ez el estatuto de su... Bai. Eta nik ezagutzen ditut, hemen bizi direnak, baina han daudenak, no esaten da. Empadronauta. Hori da. Vale. Bai. Pues ya Lanagatik eta, bai, han funtzionatzen dute, pues, bueno. Así que ez dakit nola evoluzionatuko duen honek, baina, bueno, Ja, a gu ver, jarraituko zerbait bai dugu. zeoze, edo un estatuto, un... Zakit. Nola ikusten zara, hemendik 5 urteetara edo 7 urteetara, Xarma? 5 urte izango ziren, hemeretzi, hogeita... Claro, zenbat urte dituzu, eski oso gaztea zara baita ere, ez? Vale. No, y tonta también, que mates, madre mía. A ver, Bueno, ez dugu Vale, ya mate está. jakin behar, Ya está. garriak izateko, hori baita ere, hori Claro. pentsatu digute baita ere gaztarotik, ez? Bai. Matematiketan gaizki, A orduan ver, tontua, eta ez oain indetena me lo he hecho un poco para hacerme la tonta y Muy tal. bien, maravilla. Baina nahi jartzen ditkezu Acting. bi zifra, 17 gehi behatzi. 17 gehi bederatzi. Que no sé, etxene, 17, Bai, bakizu. 26. Hori da. Bale, baina behatzi dalako, esan beste bat. 22 gehi 14. Esa es fácil. Ah, vale, 22. Pasabarra daute, azkeneko zifra, bostetik aurrea. Hor ja, pa hacer la llevada, no sé qué, ahí ya me bloqueo. Es que naiz pixka, ai Dios. Bueno, baina matematikak ez baldin badira ondo, baina adibidez, Claro. makillaje hori, matematiko batek egin dezaken makillaje hori. Ze, claro, bakoitzan Claro. ditu bere gaitasunak. Eso es así, tal que así. Yo soy, vamos, un artista en todo. Hori da. Es lo que hay. Bueno, esan behar dizuna, non ikusten zara, hemendik 5 urtetara. Vale, emeretzi, que no, no. 25 urte. Vale, zain dauzkite emeretzi. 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 Orduan 24 izango zintuzke. Bueno, bai, 20 behar ditut. ¿Ves? Que soy tonta, que te... Vale, ya está, 24, 25. Bai. Ba... Zortekin, edo... Ez que ez dakit karrera itzuliko nahi zen, edo ez? Baina ez. Ah, badukazu hor igual. Bai, baina, que pereza. Ja. Ez, urrengo urte nahi etin grado superior. Vale. Dala praktikoagoa. Praktikoagoa, igual. Eta, karo, hoi 2 urtetan inda. Orduan, karrera inda, eta nahi, gustatuko litzaidakena da, drag bezala lana euki edo nire proiektuk individualak, eta gero drag kanpon, nahi kriston pila gustatzen zait bideoklipak grabatzea. Ah, baitu. Bai. Orduan, ez dakit, diferente artistakin bideoklipak grabatzen egotea, edo baita idazte asko gustatzen zait, gauzak sortzea, ez dakit... Idazten duzu ere. Bai. Gioi bat dauket. Ez dakit. A ber, idatzi dauketena da film labur bat, pixka Vale. de humor, diela, garen laudragak hor, zerbait iteko, ez berezi, baino diferentea bezala, eta bai, da pixkat humorea bezala, orduan, bai, baina nire asko gustatzen zaizkit, ez dakit, diskurtso politikokin ze ikusi dauken gauzak, baina beti normaltasun bezala tratatzen, ez? Edo baita fantasia asko gustatzen zait, baina bai idazteko dola zailago egiten zaitela. Baina bai, hortaz ikusten naiz, bideoklipak grabatzen edo gauzak sortzen. Osa, berdin zait idazten edo ez, baina gauzak sortzean nahi asko gustatzen zaitena da prozesu batena, bai draga edo ez dakit, da sortze prozesua. Jende asko gustatzen zaiola, behin ja iten dezuna, ez dakit, edo aurkeztea edo erakustea edo ez dakit. Vale. Eta zuri Nire baitan prozesua. gustatzen zaite, baina da prozesu edo eseitzea esatea, guazen. Eta ikusten nola zure buruen nola funtzionatzen don, edo nola dijon, eta bai nahiko kuriosa da. Eta adibidez, diosuna adibidez, film labur hori, Bai. nahiko zenuke noiz baite, ekoiztu egin, eta, bai. Bai, oza, dauko idatzita, zen nahi deuin, Vale. eta dauzko izen bat proiektu irikita,
Ja, bueno, beti garatzen da hori baita bai, ere, ez, baina burue ondo jarri eta pixkanaka, bai, gauzak aterako die, total. Marabila. Jo, pues orduan baduzu... Hombre, bai. Osa, oain momentuz oso pozik nau. Ze, karo, karrera utzi nuren neonalo. Aiama, eta oain Ja. Eta pixkanaka. Gauza que, bueno, ez? Osa, hor baldin bazaude ez, lanean, mugitzen baldin bazara, gauza que ateratzen dira, ez? Oso garrantzitsua da moitzea, Moitzea eta hau pixkan zuna behar du como de interesada baino, eta kontaktu kitea baita. No, ez da interesada, azkenean nik uste artisten artean, osea, kontaktuak eta jendea ezagutzea eta... Ze azkenean nik uste gizaldea edo oso garrantzitsuela... Baina diferentea da, ez? Igual esaten dut, eta kontaktu kitea. Y suena un poco a esta, de que ba... Baina ez, osea, badaula jendea igual moitzen dala del artisteo eta tal, kontaktu kiteko eta tal, baina zenen gauza da, zu izatea, ondo eramatea batekin, ai, con esa congenio, ba. Hori ikustea feelinga duzu, ez, horrelako lan batean. Igual suena... Ez, nik ulertu zaitut, osea, eta guztiz ulergarria da, azkenean behar duzu, norbait konektatzen duzuna, funtzionatuko duena, alderdi askotan, ez, pues humorea antzeko duzuelako, edo berdin zai, bauzuelako horrelako, ez? Bai. Edo sin más, feelinga daula. Feelinga hori da. Ez dauko eta gauza berdin egin beharrik. Bai. Ez dugu aipatu, pixka bat hor familiare sortzearekin eta, baina bai sortzen diren giza erlazioak oso garrantzitsuak dira, ez, artean. Bai, azkenean hori laguntzeagatik edo pixka zuri bideratzeko edo ez dakit, edo gauzak sortzeko, baita apoio zela zurekin egoteko, oso garrantzitsu ere bai. Bueno, eta sortze horretan, ez, artean orokorrean, baina, inkluso dragean gehiago ez, zuretik asko jartzen duzulako, ez, azkenean zan duzu, xarma baita ere Markel da, eta azkenean emozio horiekin jolasten duzunean, ez, edo lan egiten duzunean, eta inguruko jendea baita ere, ez, azkenean hor sortzen da horrelako empatia eta ez, konfiantza eta... Bai, ez, niaz, behi da, Markel da nahiko barrua sartuta edo, baina ez lotxagatik, baina ez naiz oso soziala edo, baina behar danen bai, esan nahi, ez naizela horri txoko baten hola egoten. Eta xarma baita esango nuke berdine, nahi ez bali badiaztu ezagutzen, eta nik zuri ez bali zaitut ezagutzen, ez naiz izan behar lamaz, ai, txika, pues te voy a contar, tal. Ja. Osa ez, orduan baita, adibidez bain naula hitz egiten edo zurekin, gero itxi behar naiz etxea, kendu bat makillajea, eta behar naiz hor, dena prozesatzen, en plan, ai ama, en plan, naiz introvertido. Orduan dauke una bateria, eta bateria hori agortzen denean, ez? Eta baita, kargatzeko nire momentu behar dut, En plan, igual, makillatzen naunen, jartzen den musika, eta igual nahi, en silencio, mi mundo. Ja, eta ez hitzegin entzikazuak karrik, ez? Eta azkenen, familiak baita, karo, nahi askotan baita esaten diate, eta nola ausartzen zea draga egiten edo... Claro, hain barnerakoa zaren, Te vemos muy suelta eta hola, gero... A ber, ez diate esaten eres un seko, baina gero eske ez zea hola. Eta nik, eske ez dakit, azkenen igual bai dela draga egiteko, eskudo bat edo horrek aurrea eramaten dit bai. Ze guai, arkitzea ere toki bat hori egin ahal izateko. Ze guai. Pues xarma ja bukatzea gaude. Badaukat gauza bat zuretzat. Bueno, badakit zu niretzako ere duzula zerbait. Sorpresa, total. Sorpreson. Baina, hemen egiten dugu joku moduko bat, non aurreko gonbidatuak utzi du galdera bat zuretzat. Ez dakien nor zinen. Eta gero zu utziko duzu urrengo gonbidatuarentzat baita ere galdera bat, jakin gabe nor den. Badakizu arterekin lotura daukala, eta... Esto es la resistencia, maja. La resistencia, yo soy David Broncana. Nombre drag. Nombre drag. Eta, utzi izaten galdera, hau da. Sortu aldaiteke memoria ariketa bat egin gabe? Ulertzen duzu? Ez. Sortu aldaiteke memoria ariketa bat egin gabe? Memoria ariketa bat, bera hitz egiten zuen asko, bera sortzerako orduan, erabiltzen zuela, bueno, pues bere aintzinako esperientziak edo, ez? Eta memoria hori, ez, zen bere sortzeko iturria edo. Ez? Ke mistiko todo, no? Ez que izan ditugu hemen... Denetarik, maja, ez que hemen pasatzarete, ja, irugarren demoraldia... Pasatzarete lau payaso que va, pues chicas, sois... Lo mejor. Yo soy superfan de los payasos. Payaso izatea, nik uste dela munduan dagoen gauzarik zailenetarikoa. Osea,
paieso izatea. Eta ze basaten diazu? Ez zuregatik, ez? ez? Ez klaunak izan ditugulako ere, ben. Vale. No, lo más, payazo de todo. Orduan, a ber, sortu daiteke memoria ariketa bat egin gabe. A ber, nik esango nuke baietz, pero azkenen, adibidez, nik sortzen duten guztie, beti daukezu como esperientzia motxila bat, Claro. eta esperientzia batzuk bizi izan dituzu, orduan horrekin, azkenen bizitza tokatzen zaizu, eta hoi erabilikotu, ez? Claro. Azkenen ez bali daukezu, ez da esperientzia bat, hori imaginau, jaiotzen zehala en un kubo blanco. Ez dezu ezer ikusten zure bizitzan, ze sortu behar dezu? Claro, bai. En plan, buruetxurin literal. Orduan, bai, azkenen, hoi da, dauzkezun esperientzia, zure motxilitakin, a ber nola apainatzen zean. Hori da, nik uste Bai. nahi gabe ez egiten dugula. Karo, hoi da, Ariketa bai, hori. intuitibo total, Bai. Ba, primeran, orain zure txanda, izan daiteke... Idatzen barra. Bai, ordu zu klariona eta ezagatzekoa, ez dakit llegatzen zaren, bestera... Ai, ama. Es que el corsé... Ja, tia, es que, claro, Hay que lucir. hay que lucir. Hay que sufrir. Bueno, nik korsetan gustatzen zaizkit pila bat. Baina, sufritzen, osea, ez... Bai, ez- nahi bai, itxura eta hoi, Bai. bai. Galdera Nahi nintzen. duzuna, izan daiteke arteri De buruz, artisteo. izan daiteke ez, izan daiteke edozer gauzari buruz. Dragari buruz, berdin zait, laranjei buruz, marrubiei buruz, Vale. nahi duzuna. Badakizu artista dela, eta horrekin lotura izan daiteke nahi baldi baduzu. Baina, hau da libre. A ver, La erakutsi. mierda. Ke ba? Bueno, kakari buruz ere izan ditugu galderak. Ea non izan den. Vale. Yo adoro, ¿Adoras kaka? Bai. Maravilla, venga, pues. Da uno de los placeres, Hombre, bai. Da noski. jatea, eta pixe eta kakakitea gogok dauzkezunen. Bai, Pero ez zazela definitivamente. korrika zure etxea, etxeiten zea, eta kasi orgasmiko, Ja, edo joaten zarenean oporretan, eta badakizun etxea llegatuko zarela, eta egingo duzula kaka berriro zure etxean. Karo. Hori da- oea bezala. Bai. Rollo, es que nire oen bezala. Vale, kaka. No, el tema es kaka, Maravilla, venga, aurrera. Orduan. Kaka. Mintza badukagu gaia, ja. Bai, claro. Maravilla. Kaka. Vale, es que esto... Ez que oso gai filosofikoa da, egia da, behar duzu demora pentsatzeko. Bai. Vale. Al lío. Ui, luzeagoa, kaka inspiratzen zaitu. Es que ahora sintagmas, espera. Vale. Y me he puesto mística también. Ahí va! Inspiratu zara. Ez da mehazu ulertzen esan, Venga. Kaka egiten duzunean, zure arimaren zati bat kanporatzen dela sentitzen duzu. Mistika, tia! Super mistika! A ber, rari Guau. esan nahi nuen, en plan, zure zati bat. Bai. Claro, la mierda azkenen kanporatzea. A lo loco. A lo loco. Has flipado. Maravilla. He flipado. Aquí de todo, política, concepto, misticismo, mate. Guau. Mate. Bueno, lo que mate nahiko. Mate nahiko. Misticismo, asko. Para hacer facturas, lo que me sirve. Hori da. A correr. Eta orain zure txanda. Nire txanda. Zure gauzatxoa guri emateko gure platoa hemen Vale, hornitzeko. oparitzeko. Beira. Bada, oain zurekin gaudela pixka zea gure eksperimentu, Ekarri dut, draga izateko, bueno, imprescindible ez da ezer imprescindible. Baina bidez nik bekainak estalita dauzketela, Vale. Hori da glue, osea da... total, del Tiger, 1 eurito. Eta hori da jartzen duzuna. Bai. Honekin Claro, bida, hori eske, eta gero- ja bukauta dau, eta hau izan da nik eukideten lehenengoa. Vale. Orduan horregatik baita, pues, ez guai, no? Ilusion. Bai, eta orain bukatu dago, erabili zurako asko. Eta hori Claro, oso hori onda da. da. Hemen onda nire
drag urte guztien. Ke guai. Osea, komendari, Eta badoaz a asko, juego, badago juego motxila zure asko. makillajearekin. Bai. Konturatu zara? Bai. Bai. Konturatu dezula, bai. Eta honekin, bai. Bekinak estaldi, que si Ze kapak, guai. pa allí, pa atrás, pa... Bueno, A pues ver, orain... zenbat irauten dizkiaten bekainak, también te digo, Bai, afeitatuko dituzu zu ere? Segurazki baiet. Bai. Ez dakit Baina, noiz, adibidez ez dira nabari. Karo, bai, joan, ja prozesu guztia egin da, Ja. baina hau, ordu erdi, baino pixka Claro, gutxigo bai, Ja. Osa, ez da zaie, baina azenen da, kesi, Denbora. kapa bat, sekatzea. Beste kapa bat, sekatzea. Eta gero baita, pigmentoa gainen jartzeko baita, ez Claro. da azala bezala, osa, ez da inbeste Claro. itxasten, orduan, horre martzea pixka bat, Ja. lantzen. Osake, hau nuntziko dut. Pues nahi duzun tokian, aukeratu, edo besteran altxatuko naiz. Hemen. Kontuz mikroekin, Xarma? Gero, altxatzerakoan. Daukazu. Mikro... Hau da drag ere. Perfecto, maravilla. Pues begira, justo behan dagoena zen... Lagotu bi. Bai, Hombre. tipo batena kontzertuetan beti zeukala bere paranoia, bere ilarekin ongi egon Anda. martzela. Eta begira, bere pasatzen dituen bere asuntoa. Lagotu bi da, lakan daon markaiko bena. Horrena? Osa, travesti guztik daukete... Otzu bi? Bai, Pues begira, konsejito. mikro Pasapelo. consejo. Ja, esan nion, Total, pues un igual, lakazo. bukatzen dugunean ekaketa guztiak Total. eramango dut etxera. Total. Eta joango diotema, Pues, Ya está. horrein izatela nirekin esploratzen Nafarroako bufoiaken, erabiliko Ingo dugu dut hori. ze? Bai, noski bai. Zerbait ingo dugu. Baina nire bekainak afeitatu ez, Ez, Nire estalita daukadala jazta. hemen Paranoia bat. Gero dena eroiko zaizu kolakin. Ez, broma da, gero urekin, oza, azkenen da Maravilla. eskolar. Bueno, Ez da baita ere, toxikoa. desmakiatzeko beharko duzu denbora zu ere, ez? Ez que nik denbora behar dut denatako. Guztirako. Kesi, afeita, beti dibinak esaten dit, nik dibinakin asko prestatzen naiz, beti esaten dit, txika, tardas? Baina, bueno. Gero beha baita, 2 minutu, hasi luze, no? Baina, ez baino, egia da, eso lenta naiz denatan. Afeitatzen, ez dakitzen bat hor. Bekainak estaltzen. Bueno, igual da zure energia chill, ez? Daukazu... Total, Pues listo. Nera amak beti esaten dit, Aurrera. jatea juten naizenen etxea, esaten dit, venga, zu atera plateran. Irikitzen dut, hartzen dut kazuela. Benetan. Tienes Osa, eta hain kontrakoa. exageratu baino, nire ama beti esaten, es más lento, eta sarra caballo egiten del da. malo. Digo, chica, es lo que toca, hay que vivir más. Lasa, Ja, lasai ojalá. edo. Begira, ojalá. Bai, Egia da. Gero niz naizela hola bizitzen. Ez? Ez. Osa, hori kanpotik, baina gero barrute zaude... Barrutin ni estoy, que no. No, así estoy. Bueno, pues horrela Pero- bat zaude maravillosa. O sea que, Ai, ama. aurrera. Pues mi esker, Xarma Zuri etortzeagatik. placer bat benetan. Eta, bueno, jarraituko dugu, ze Bai. azkenean Nafarroko bufoiaken egongo gara. Beraz, Somos amigas. Somos tenemos amiguis, ahora tenemos contactos. contactos. Claro. zorte hon, proiektu Bai, guztietan, eskerrik asko. eta joango gara.